Kaixo eguerdion, landare rugby zelaitik, landare toki horrela baitu izena, Errani rugby taldeak duen zelaia. Eta gaur partida garrantzitsu horietako bat jokatuko du Erranik, joan den igandean ligako partida irabazi ondoren Labilaren kontra. Gaur kopa jokatuko dute, oso jende gutxi maite duen personaren, Espainiako errege kopa jokatuko du Erranik, eta gero aipatuko dugun bezala badira kopa horri buruzko zenbait xehetasun. Baina gaurkoan finalerdia da, gaurko kanporaketa finalerdia da, eta finalerdia hau gainditzen duenak finalerako txartela lortuko du. Bistan da, bi finalerdi dira, gaur Erranik eta Bartzelona jokatuko duena hemen 12etan hasita, eta beste kanporaketa Silverstone Storm El Salvador, Valladolidko taldea, eta Sanitas Alcobendas rugby taldea, Madrilgo taldea. Lehenik eta jokalariak laizte zelairatuko diren esperantzan, eman ditzagun 15-koak. Hain justu ere, Bartzelonak ondokoa zelairatuko du. Lehen lerroan, Omar Miniño, Martín Ignacio García eta Ramiro Lionel Pacheco. Lehen lerroan, bigarren lerroan, Rochetti Mirabet eta Nicolás Zas. Hirugarren lerroan 6 zenbakiarekin, Jaume Magre eskuin hegalean 7arekin, Mikel Sekoia Jok eta Giltza 8 Tomas Borgi. Estartze erdia, Joaquin Ardoi 9 zenbakiarekin, 10 zenbakiarekin Bautista Gemez, kapitaina, 11 zenbakiarekin ezkerregalean Dibeleko lerroan, Franco Velarde, 12 zenbakiarekin erdietan, Rodrigo Maria Ábalos eta Imanol Ubaldo 13 zenbakiarekin, 14 zenbakiarekin egalean Bruno Granel, eta Dibelean Artiom 15 zenbakiarekin Artiom Kovalenko. Aski ezaguna, Espainiako txapelketetan aritua izan delako Kovalenko, 15 zenbakiarekin. Ordezkoetan, Marcos Muñiz, Pere Clara, Francisco Daniel Molinari, Juan Cruz Ferrere, Guillaume Gautier, Berruezo Jerónimo, Felipe Alegría eta Bruno Fonisio. Eta Erranik zelairatuko den talde hauxe izango da lehen lerroan, Eneko Noriega,
bat zenbakiarekin, Ukeitz Otaño bi zenbakiarekin, eta Beñat Iradi 3 zenbakiarekin. Partida astera doa, Laster baloia erditik aterako du, oraingoan Hernanik. Bigarren lerroan Charlie Ternisten eta Xabi Garmendia Xabo. 6 zenbakiarekin Ñoño Otsotorena, 7 zenbakiarekin Kepa Miganjos, eta 8 zenbakiarekin Mikel Pérez. 9 zenbakiarekin Uztartze erdia Makin Collado eta Gibeleko lerroan 10 Igor Genua, 11arekin ezkerregalean Erik Goñi, Simon Ternisten 12 zenbakiarekin, erdietan Igor Txeberrierekin batera 13 zenbakiduna, Anartze Losegi 14 zenbakiarekin ezkerregalean eta Oier Garmendia Gibelean 15 zenbakiarekin. Eta ordezkoak gaurkoan Oskar Astarloa, Diego Levin, Gorka Imaz, Iñaki Otsotorena, Mikel Imaz, Gutierrez Ander Gutierrez, Santi Muñoz eta Iraitz Garmendia. Esan bezala, partida hasia da dagoeneko, eta berriro naiz eta zangoz jarri jokoan Hernanik, berriro zelai erdira itzuli dira, eta hain justu alboko sake edo eskasa izango da, justo marraren erdian, eta Ugaitz Otaño jarriko du jokoan hilaratze horretan. Esan dizugun bezala, kanporaketa, final erdietoko kanporaketa da, eta nahita nahiez partida besterik ez badare punto baten aldeagatik, irabazi behar da, espaite izango, ez gehigarrizko defentsako punturik, ez erasoko gehigarrizko punturik, eta horrelako ligan gertatzen den bezala. Hortaz, puntu baten aldearekin irabazi ezkero, finalera sailkatuko litzateke gaur irabazten duenak, eta finala aipatuko dugunez, esan dezagun, apirilaren 28an jokatuko dela Madrilgo Unibertsitateko zelai nagusian. Baina hori, apirilaren 28ko finalan egoteko gaurkoan partida irabazi behar da. Iruditan ikusiko duzuen bezala, zelaia urdexente bildu du, zaparra handi xamarrak egin ditulako goizpartean, baina berez, gero ja, pixkanaka lokaztuko da, baina orain, zelaiaren berdegunean ura da nagusi, baina berdegunea da erabat, osoa, ea zein talde moldatzen den ondoen zelai honetara. Eskasa irabazi du, Hernanik 22 metroko esparruan, eta orain, jokoan jarriko du Makin Collado, gizpadute baloia gazte Hernaniarrek. Azkenean, epaia esan dezagun, Makin Collado dela gaur Uztartze erdia Hernani taldean, eta Uztartze bildua edo Uztartzea agindu du epaileak. Eguzkia ere present dugu une honetan landaren, baina goizen egia esan, zaparra da eskorra bota ditu, pensatzen dut Hernani eta zenbait Euskal Herriko lekutan. Ea Uztartze erdi horretan zer gertatzen den, baina aukera politia du Hernanik baloia jabetu ostean, Makin Colladok jokon jarriko duen baloi hori lortu ostean, pitin bat bultzatzen saiatzen, eta ahal izan ezkero, zuloa lortu Mikel Perezek Makin Colladori, Makin Colladok ezkerrera jokatu du, ezkerre galeran, Uztartzea 22 lerroko inguruan, Mikel Perez, eta sarrera polita egin du Kepa Miganjos, Makin Collado, Xabi Garmendiari, Xabo geneko Noriarekin jokatu, pilaketa gertatu da, Luze, Igor Genuak, Peitz, Etxeberriak, eta eskuinera zabaldu ondoren, han 22 metroko lerroaren parean, baina oso eskuin aldean, eutsi egin ahal izan diote Hernaniarrek baloiari, eta orain Makin Colladok eta ostikadatxoa egalera, alboko sakea, eskasa, enzego lerrutik 5 metrora Hernaninen alde. Biztan da, Igor Genuak zango jokoan, gaur egun jokalari trebea eta abila dela, eta edozein momentutan sor dezake, kontrarioren gan, estuasuna, larritasuna, eta hori baliatu nahi du, batez ere zelai hau kontuan hartuta, zelai berdegunean ure asko dagolako. Bartzelona jabetu da baloia, zain justu ere Tomas Borgi, eta
Hernaniarra bultzatzen saiatzen ari diren arren, baloiak du Barcelonak bere eskuetan, eta baita ikusten denez, urruntzeko asmoa, justo jaso dute baloia, lurre hori delako, eta ia Hernanik bere ganatu zuen baloia errebotean, Barcelonako ospitariak baloia urrundunea izan duelako, baina Hernaniarren defensa oso ona izan da, eta ia partiduko lehen hala ere, uztartzea eragin dute Hernaniarrek, eta Matin Collado jarriko du Barcelonaren ensegolerrutik, 5 metrora, Colladok jarriko du jokoan, eta ea lehenbizi baloia ziurtatu, hanketan eduki, pixka bat, eta horren ondorioz, edo bultzaka baloia ensegura eraman, edo abantaila lortu gero eskura jokatu ahal izateko. Ikus dezagun, Osta lortu ahal izan du Mikel Perez baloi hori, baina azkenean epaileak uztartzea bildua agindu du, eta kasu honetan Barcelonaren alde. Aurten Hernani 50 garren urte urrena beteko du. 54 urte kluba sortu zenetik, eta finalera heltzeko, Espainiako Errege Kopa finalera heltzeko, 2. aukera izango du. Izan ere, lehen aldiz, 1986an jokatu zuen, eta beraz, 4. final erdia heldu da, aurtengoarekin, hala ere, 32 urte ziren, kopan jardun ez zuela. Bere gara honenetan bai, lortu zituen emaitza apartak, bai kopan eta bai ligan, baina 32 urte ziren kopan ari etzela, Espainiako Errege Kopan ari etzela Hernani. Igor Genoa baloiarekin, Etxeberriarekin jokatu du, ongi utzi du lurrean baloia Igor Etxeberria Peitxek, orain Eneko Noriega guztarte irekia eragindu, baina uste baloia galtzen ari direla Hernaniarrak, eta bai Barcelona jaso du, baina Oier Garmendia bikain jaso du baloia, ostikatu, eta alboko sakea izan ziteken, baina ez, ongi jaso du baloia Barcelonak defentsan, hain justu ere hortian Kobalengok, hala ere, ia 20 metroko lerroan, eskasa, alboko sakea, jarriko du jokoan, Ugaitz Otaño, orpokatzailea. Zenbakiarekin. Ea, beraz, 6-7 jokalari denak daude hilaratze horretan. Eta hainbat jokaldi prestatu ondoren entrenamentuetan, Xabo Garmendia jaso du baloia, eta orain eskuinera, Oier Garmendia, eskuin hegalera, eta ia, baina ies egin dio baloia, Ganazolosi jaso du baloia, baina azkenean aurrera jontzaile, jokaldi polita. Momentuz agintaritzaren akuilua Hernanik hartu du. Esan behar dizuegu, euria eta eguraldi kaskarra izan arren, jendeza bildu dela Hernanin. Ezkenuk esango betekadarik ondiena, baina bai, jendea pixkanak aurbildu da. Jendeak zalea jakitun da, gaurko partidak, Hernaniren historian, garrantzitsua izan daitekela lehen aldiz, salkatuko bailitzake kopako finalera, Espainiako Errege Kopako finalera. Uztartze bildua eskuin hegalean, erreka aldetik, eta 10 metrora, ensegulerotik 10 metrora, Barcelona alde, Barcelonak jaso du edo irabazi du baloia, ikin bat biratu da uztartzea, baina jarraitzen dute Kataluniarrek baloiaren jabe izaten, defentsa kostika da, urrundu, alboko sakera, eta bai, esan behar dizu gainera, ligako partidan Barcelonak etxetik kanpo bikain diarduela aurtengo ligan, eta badakila etxetik kanpo irabazten, baina Barcelonak
Oker espanago belai artifizialeko zelaia du, eta hemen gaur ez da beraien aldeko abantaila izango, zelaiaren alegia. Espero dezagun, Erranien zatetik ala izatea. Eskasa irabazitu Erraniarrek 10 metrotan, zelai erditik 10 metrora, Matin Collado baloia jokoan jarri du, Igor Genok eskuinera zabaldu Oier Garmendia baloiarekin, Oier Garmendia 5 sartzen den jokalarietako da, txikia esan arri indartsua da, eta askotan egiten du hori. Igor Genoak, Simon Ternistienekin jokatu du, aurrelarien joko orain, Ugaizotaino, gongi utzi die baloiari, Uztartze irekia, Xabo Garmendia babestu, Matin Collado, beste anaia, Charlie Ternistien baloiari 5 eutsi dio, Uztartze irekia barkatu, Matin Collado, Igor Genua, Igor Etxeberria, baloiari ongi utzi, hori izango baita gaurko partidoan, nik uste dut gakoetako bat, baloia ahalik eta gutxien galtzea, zelaiaren baldintzak ikusita. Uztartze irekia berriro, Matin Collado zabaldu du ezkerretara, berriro Matin Collado gaterako du, Ugaizotaino presta jasotzeko, baina zigor kolpea agindu du, jokoz kanpo zegoelako Bartzelonako jokalaria. Esan behar dizuegu, hemen gaur lanean ari den teknika lanea, osatzen dutela multzoa, ordenagailuan eta gainerako kontuak koordinatzen, Juanan Iraola, kamara berriz Juanjo Garmendia, argazkiak eta ateratzen Nekane Galarza, eta kontatzen ari zaizuen honek osatzen du gaurko teknika taldea. Baloia prest dauka Anartze Losegik eta agetara jaurtiko du, osaiatuko da. Urrun txamar, hain zuzen ere zelai erditik 10 metrora du, 45 metrora inguruan. Ongi jaurti du, baina Agaren eskuinaldetik pasa da baloia. Lehen aukera beraz, lehen zigor kolpea, gauzatu ahal izan ez duena Anartze Losegi barkatu. Hori izan da, zelaiko kronometroa ez dago, ez dugu, baina guk hartu du partidoen hasiera, 11. minutua, 12. orain, gure ordenagailuak adierazten duena. Zelai erdialdean diardu orain jokoak, Bartzelona nagusi, baloiaren jabe, eta zangoz urrundu dute baloia, ongi jaso duena Oierrek eta Anartze Losegik, ostikoa da luzea ala ere, Kataluniarrek jaso ahal izan dute han gibelean, beraien zelaian, baloia erori zaio Ternistiani, baina atzera, beraz, jokatzeko aukera. Lehen Artion Kobalengo jaso du Barcelonako jokalariak, baloia ongi esperientzia du, eta horri esker, momentu hontan, Hernaniarrek baloia jasoko urrundu ostean, berriro handira, Barcelonako 22 metreko esparruaren barruan, pentsatzen duten segulerrotik 15 metrora eskasa, atzerako dute Barcelonarrek edo Kataluniarrek. Baina beti ere, arriskua oso ensegulerrotik oso hurbil dagoelako, eta hor baloia galduzkero asko dakizuen bezala, arriskua sor liteke. Hala ere, Barcelonarrek jaso dute baloia eskasean. Lehen partiduaren astapenean, Patrick Polidori, Errani taldearen entrenatzailea, beste lagun kide batzuekin batera, adierazi du bi taldeen artean ez dagoela alde handirik, eta azkeneko ligako partiduan, Kataluniarren mina handi xamarra egin zutela Uztartze Laxoko esparruan, han tarteak behin eta berriro bilatzen saiatu zela Barcelona,
alegia, uztartzearen esparru horretan, ezker eskuin, saiatu zela behin eta berriro tarteak egiten, zulatzen, eta oso gogorra izan zela, baina kontua da, parekotasun handia dagoela bien artean, Xabo Garmendia orain baloiarekin, eskasaia jokatu ondoren, bilketa, Uztartzelaxoan saiatuko dira Gipuzkoarrak metro batzuk egiten, han eskuinaldean, errekaldetik, kaleak bultza egiteko eskatzen die, txuri berde gorriei, eta baita lortu ere, 10 metro gutxinez irabazi dituzte une honetan, eta baita zigor kolpea eragin, baina epaileek adierazten du bezala Hernaniarren kontra izango da, eskasera, alboko sakera botako duten baloi hori. Hori da, zelai erdiraino jaia jauzi dute kataluniarrek baloia, oker ezpanago Bautista Güemesek, kapitainak, zaparra da orain dugu, hemen Hernanin. Zaparra da kantxa lodiskoekin, eta horrek ere, preskatuko ditu jokalariak, oztu ere bai batzu batez ere Gibeleko lerroan dihardutenak guzti eta oztuko ditu. Eskasa bikain irabazi dute kataluniarrek eta baita Uztartzelaxoan metroak irabazi ere, pixkanaka zelai erdiraino hurbildu dira, baita gainditu ere, ezker hegalean Urumea ibaiaren aldetik. Hernaniko zaleak aupatuz, beren taldea. Gogoratu, 10 baloiaz jabetu dira Hernaniarrak, berdegunean ostikoz, baina epailek adierazi ez zeukan zigor kolpea. Gogoratu, partidaren hasieratik dagoeneko 17 minutu betetzear direla, eta lehen aukera Hernaniko Anartz Elosegik izan duela 12. minutuan, hastapeneko 3 puntuak lortzeko, baina ez da horrela gertatu, Agaren eskuinaldetik pasa delako. Aipatu ez badut ere, partidako epailea, Alfonso Mirat da, berdez du elastikoa, bera segurazki ez da zikinduko, baina gainerako guztiak partidoaren minutuak aurrera egin ala, lokaztuko dira eta ezagutzeko ere nekeza izango da. Orain bikain jaso dute Hernaniaren baloia, Batin Collado agintzen bere aurrelariei, Zangoz goitik jaurti du, eta han eskuin hegalean, errepikatuko du Urumea ibaiaren aldetik, ostikatu du, baina ostikatu duen lekutik, aterako dute kataluniarrek, 22 metroko lerroaren parean, eskasa. Hortaz, finala lortzeko asmo tinkoarekin Hernanik, gogoratu berriro ere, apirilaren 28an jokatuko dela final hori, Madrilgo Unibertsitateko zelai nagusian, eta gaur irabazten duenak, Barcelonak edo Hernani izan, beste final erdia jokatzen diharduten kanporaketako garaiaren kontra jokatu beharko du. Hain zuen lehen esan dizuegu. Sanitas Alcomenda Madrilgo taldea eta Silverstone Storm El Salvador taldeen arteko garaiaren kontra. Baloia logikaz kontrolatu gabe edo baloia kontrolatu ezinik dabiltza bi taldeak. Ez baita erresa izango gaur baloia eskuetan edukitzea. San dezagun, aprobetxatu zeten aldigitxoa, berritasunak taldeek diruna eguntza jasoko dutela aurten. Taldeek, hain zuen, finalerdian lauari diren, jokoan ari diren lau taldeek, diru laguntza jasoko dute.
etxeko taldeek 1000 euro, eta kanpoko taldeek, kasu honetan Barcelona, 3000 euro. Eta gainera, sarreretako 170 ere, klubentzako izango da. Ea ba, 22 metroko lerroan, Hernaniren zelaian, eskura zabadute, San Pernixienek ostikatu luze jokatu du, eta baita Barcelonaren zelairaino ere ailegarazi baloia, orain baloia jaso ondoren Kataluniarrek uztartza irekia eragin dute, eta baloiaren jabe Joaquin Ardoi eginda, eta orain eskurari ira jokatzen Kataluniarrak zelaiaren erdi-erdian. Baloia galdu gabe dihardute Kataluniarrek, ostiko luzea kapitainak, Bautista Güemesek, eta 22 metroko lerroan, Hernaniren esparruan, baloia jaso ondoren, Zangoz saiatu da Igor Genua urruntzen, lortu ere bai, baina baloia Barcelonarrek jaso dute, eta orain eskasera. Alboko zakera, zelai erdiko 10 metroko lerroaren ia pare-parean. Gainera hor justu putza handi xamarra dago, iruditan ikusiko duzuen bezala, biztan da. Ugaitz Otainok eskua ongi lehortu, gazte taldetako jokalaritxo batek, garbitu dio eskui alaz, eta orain Ugaitz Otaino 7 dira ilaratzean, luze, eta baita Xabi Garmendiak ere baloia bikain jaso, Matin Collado, Igor Genuak luze ostikoz, berak gorantz ona izen, baina ez du lortu, eta Artion Kobalengok baloia edarki jaso du. Guri Kobalenko jokalaria datorkigu, segurazki ez dakigu, ez dugu ikertu, baina aita izango zen. Urte ugari eman zituen Espainiako talde desberdinetan, eta baita bere maila erakutsi ere. Kobalenkok alboko marratik kanpo bota du, jaurti du baloia, zelai erdia gainditu ere bai, eta Alfonso Miral epaileak markatzen die nondik non jarri behar dituzten ilaratzeak. Zalea gogorrari da aupatzen taldea, baina egia esan orain arte jokatutako minutu hauetan, eta ja bat dira 22, Hernania adikintzen ari da landare tokiko berdegunean. Baloia nahaz xamar, hor lurrean, baina Hernanik diardu baloiaren jabe izaten, orain ostikoz ere luze Matin Colladok, ea ba ez Kobalenko gongi harrapatu, eta etena eskatu du edo Mark izenarekin deitzen dioguna. Ondorioz, bera jarriko du jokuan, Kobalenko. Gibeleko lerroak. Ezkerre galera, erreka aldera bota du, baina ez du lortu baloia kanporatzea, zelai erdian, Oier Garmendiak ostikadatxoa, Anartzelo segi ailega dadin, ailegatu ere bai Zangoz, eta Zangoz jauden arren baloia kanpora atera da, luze. Baina baloiari gabe zegoen, baina ja plakatzea ere etorria zen Barcelonakoa, eta, bueno, Alfonso Miraltek ez du adierazio jopea, gure ustez arrazoia izan du epaileak. Esan bezala, Anartzelo segik Zangoz jodu, eta ia bazetorren ordurako plakaje egitea, beraz hor zaila da gelditzea, airean espaldin bada. Esan bezala, orain arte lehen zatien erdia gainditu ondoren, Hernaniari da jaunda jabe baloiarekin. Gehienetan zelai erditik Barcelonaren zelaian. Eta orain ere, Gipuzkoarra dira baloiaren jabe. Mikel nagusitu da baloiarekin, Mikel Perez, eta ongi gainera, metro batzuk eginez, orain eskuin aldera zabaldu eskura baloia Hernaniarrek, epailea abantaila, zigolkopea dirazita zeukan, eskuarekin,
eta Hernaniaren alde zigor kolpea. Esan behar dizugu Hernaniko jokalairei dagokienez, ez direla ari, bestea beste, ohikoak izan zitezkeen Ainar Arratibel, Sorbaldako arazo dituelako, David Pelaez, eskumuturretik uste dute bakuntza egin diotela, bi hoie behintzat, bestea beste nabarmenak. Beste jokalari batzuk, ordezkoak dira, Labilaren kontra Oskar Astarlo hasieratik aritu zen, Iñaki Otxotorren ere bai, gaur ordezkoak dira, eta gero, gauza interesgarri bat ikusten duguna da, Hernaniko entrenatzaileek, Polidori da nagusi, baina gero hor badira beste batzuk, beraien laguntzan ari direnak, beste Arkaitzotaino, eta ikusten dugu askotan, bai Mikel Perez ez, Kepa Mijangos eta Mikel Imaz, gazteak, oso gazteak direlako, biak ere hirugarren lerrokoak, tartikatzen ditu. Batzuetan bat hasten da hastapenetik, batez ere David Pelaz falta denean, hurrengoan bestea, eta gero zelaiaren partidaren bigarren zatian, bai Mikel Imaz eta bai Kepa Mijangos, zelairatzen dira, gazte horiek izango dira, dudari gabe. Beste batzuen artean, aurrelarien multzo hori, eramango dutenak etorkizunean. Eta horiek minutuak behar dituzte. Eskasa alboko sakea, Hernanien alde, bikain irabazi dute, han errekaldean, 10 metroko lerroaren paren eskura jokatzen ari da, aurrelariakin orain, Xabo Garmendiak bikain egin ditu metro batzuk aurrera, baloiari eutxere bai, pikin Kosta arren, Makin Collado eskuina irikidu, Xabo Garmendia, Mikel Perez eskuinera, eta berriro bilketa, aurrelarien arteko bilketa. Bultza eskatzen die zaleek, bultzatzeko aurrelariei, han eskuinaldean, justu ere, Urume aldeko armailean edo jendea jartzen den lekuan Ikurrinaren parean, pixkaneka ezkerrerantz egin dute eta Uztartzea egindu du Alfonso Miral epaileak. Bistan da, jokoa pixkanaka, nola esango genuke, pikin bat gogortu ingo dela, ikuskizunaldik ere ikusitu zelaiaren egoerak eraginda, bistan da. Baloia maizago eroriko da lurrera, berdegunera eta holako kontuak izango ditugu. Lehen aipatu du, iazko denboralditik beste jokalari batzuk ere falta direla 15koan jokatzen zutenak, Jokin Esnal, Mikel Otxotorrena anaien arteko gazteenak, aurten ez diardu jokoan lanak kontu eta bestelakoak, beste gazte bat ere hasi zen jokatzen, tarteka Iban Moreira, Pello Perez ere hemen da, entrenatzen ari da, baina falta da, Jonan Purtasek ere hankako lesioa du, eta pikin bat, beste batzuk etorri dira, biztan da, taldera. Badakizue, Hernani bat duela alako hitzarmena Donostiako Atletikorekin, eta horren ondorioz, badira bi jokalari, Donostiko taldean ziardutenak, Eri Goñi ezkerregalean ari dena, eskuinegalean barkatu, 11 zenbakiarekin, eta bien bitartean, epaileak zigor kolpea adierazi du Barcelonaren kontra, eta agetara jaurtitzea erabaki du Igor Genuak. Igor Genuak nahiko leku egokia dauka jaurtitzeko. Igor Genuak ez anartze losegik gehienetan bera baita jaurtitzailea horrela agetarako jaurtiketan anartze losegik saiatuko da berriro lehen ez du gauzatzerik izan zigor kolpe hori. Hain juste 12. minutuan, orain. Partidaren ordu erdia bete denean. Baloia prest dauka. Isiltasun ikaragarria zelaian. Eta ongi bota du, ongi partido, eta baita
lehen 3 puntuak lortu ere. Beraz, Hernani aurretik, zigor kolpea Anartzek jaurti ondoren. Esan bezala, 30. minutuan, eta gaur lehen aipatu dugun bezala hasieran, ez da beharrezkoa izango defentsako edo erasoko gehigarrezko punturik lortzea, nahiko izango baita markagailuan puntu bateko aldeaz nagusitzarekin. Eta zalea animatzen Hernani. Orain aspaldiko partez, Barcelona, Hernanien zelaian, eta gainera zigor kolpe beraien alde, agindu du Alfonso Miral epailean. Ezkerra aldean da, baina pentsatzen dut, badituztela jokalari egokiak Kataluniarrek agetara jaurtitzeko, eta Hastapeneko 3 puntu lortzeko hori da, beraiek hori aukeratu dute. Hain zuzen ere, joko zabaltzaileak eta kapitain Bautista Güemesek izango du jaurtitzeko ardura. Eta baliatu zenaldi hau, gogoratu behar dizuegu, Hernaniren laguntzaileak ere badituela. Beste, Trasmendiko, Arriatzu Barazkiak, Coach, Karabelberri eraikuntzak, Lizarra Kantina, Loire Estab, Zuaz Nabar, Txintxua Hotela, Espora, Adarra Bordindegia, hoiek babesten dute diruz edo beste modu batean, Hernani Errugbi taldearen kluba. Eta jaurti du oso ona eta baita lortu ere. Beraz, 31. minutuan, Barcelonak lortu du partida berdintzea. 31. minutuan. Eta, hain zuzen ere, Güemesek lortu du zigor kolpea. Beraz, ordu erdia eta partide berdinduta. Lehen hasieran esan dizugu, partid polidorik nabarmendu duela partiden hasieran, bi taldeen artean oso alde gutxi dagoela. Eta holako kontuetan gogo ondina jartzen duenak, eramango duela seguruen, bere ustez, partida. Baina gaurkoan, Zelaiaren egoerak ere, baldintzatuko du, honen edo horren aldera jotzea edo honen aldean izatea markagailua. Esan dizuegun bezala, 54 urte dira Hernani kluba sortu zenetik, eta lehen aldiz Espainiako Kopako finala heltzeko aukeran da. Zelai erdian, baloi erori, zailo aurrera Mikel Perezi, eta ondorioz, Uztartze erdia, Zelai erdian. 54 urte, badira batzuk. Bigarren aukera izango du finalera heltzeko. Lehen esan dizuegun bezala, 1986an izan zuen, eta laugarren finalerdia jokatzen ari da egun. Barcelona da Espainiako Kopa, Errege Kopa irabazi duen, gehien irabazi duen taldea. 16 Kopa eraman ditu Barcelonak. Eta gainera, aurten etxetik kanpo ongi diharduen taldea. Uztartzeak iaia Zelai erdian, Barcelonaren alde, eta Joaquin Hardoik sartu du baloia bi aurrelarien arteko tuneltxoan, eta gainera zigor kolpea eragin dute Kataluniarrek. Hernani lurreratu egin baitu aitzimultzo edo aurrelarigoa, edo hori behintzat adierazi du Alfonso Miral epailea. Hala ere Zelai erdian da, eta kapitainak alboko sakera jaurtitzea erabaki du Bautista Güemesek, eta baita lortu ere, beraz, hortxe, 22 metroko lerro eta 10 metroko lerro artean Urume ibaiaren aldean. Aipatu dugu lehen laguntzaileen artean, Autosuezia eta Eider Balerdi, Karabel ere, Biator, Zuntzarri, Diario Basko, edenak ere, lagun dituela klubak. Eskasa bikain jaso dute Kataluniarre, baita indarrez
metro batzuk egitea lortu ere Uztartze Laxoaren bidez. Errani, saiatzen ari da geratzen, baina ja 15 metro irabazi dituzte kataluniarrek, 22 metro lerroraino heltzeko moduan, eta eskura jokatzea erabaki dute. Hortxe Abalosek eta eskuinaldera baloia hori zaie, Kovalenko goztikatu, eta Erne, ensegu lerroaren inguruan zebiltzalako kataluniarrak, hala ere, zigor kolpea adierazi du baloiaren gainera etzateagatik, apropos, nahita, da zigor kolpea. Ea ba, noraino urruntzen duten baloia hernaniarrek. Bigarren finalerdia ari da jokatzen Hernani, eta lehen esan bezala finalera heltzeko aukera izango du, partida batera delako kanporaketa, ligan jokatutako bi partida kontuan hartu dituzte, eta finalera heltzeko aukera da, bai Hernani eta bai Barcelona, 3-3 direlako markagailoan, eskasa luzea, Mikel Perez jaso du gibelean, orain Matin Collado luze egingo du, jaurtik eta baloia gorantz, zelai erdiraino, baina hor bikain jaso du Bruno Graner Franco. Baita baloiari 5 eutxi ere Artion Kovalenkok, eta kapitaina Güemesek ezkerrera zabalduz, baloia metro batzuk egin, baina baloia aitzinera aurrera hori zaie, abantaila ematen ari da failea. Zergatik, baloia Hernani duelako momentu honetan jokatzeko moduan delako, eskura aurrelariekin, errekaldean, baloiaren jabe Hernani, eta orain gorantz jodu baloia Igor Genuak, eta ikus ezagun zela adierazi duen Alfonso Miral epaileak, zalantza dugu, zer adierazi duen, bi multzoak aldentzeko adierazi du, hitz egitera doa marrazainarekin, hitz egiten ari da marrazainarekin, ikusiko zuen bezala irudian, eta bien arteko elkarrizketa ez dugun ez entzuterik, zai egon behar. Ligan joanekoan, aurtengo ligan, Barcelona jokatu zen lehen jardunaldia, eta Barcelonak irabazi zuen 19 eta 12, Barcelonak 3-6 egin zituen, Abalosek, Alegriak eta Baugerdek, eta Hernanik 3 zigor kolpe lortu zituen, Anartzek hain zuzen ere. Eta bigarren itzulian, 12. jardunaldian, hemen Landaren Hernanik 20 eta 13 irabazi zion Barcelonari, Hernanik 3-6 egin zituen, Igor Genuak, Xabi Garmendia Xabok eta Anartzek. Eta Barcelonak ensegu bat Kovalenkok. Beraz, parean, bai jokoan, bai emaitzetan, entzun duzuen bezala, 19 eta 12 Barcelonan, eta 20 eta 13 Landaren. Azkenean, hainbeste hitz egin ondoren, zigor kolpea Barcelonaren kontra, baloia urruntzen saiatuko da Igor Genua. Ez dakigu ba, zer ikusi duten, ikusi duen marrazaina, baina ez da ez txartel horirik eta ez zer. Eta Hernani jarriko du jokoan. Nik ez dut ikusi, baina hemen aipatzen didanez nekanek bere ikusi duela txartel hori aterri dutela Barcelonako talderi eta Juanek ere baiet. Aber asmatzen dugun zein jokalari den. Baina momentuz behintzat, 10 minutuz Hernani bat gehiago izango da. Alegia, 15, 14 kontra. Eta eskasa ederki irabazi dute Gipuzkoarrek, defentsa momentuz tinkoa, baina bai, 10 metro irabazi dituzte Hernaniarrek, Uztartze Laxoan, Uztartze Irekia, Matin Collado, Xabo Garmendia, Igor Genua luze Etxebarrieri, Oier Garmendia laguntza dauka, baina nahiago izan du zulatu, berriro Igor Genuak, eta orain Mikel Perezek aurrerain arteko talka horretan,
lortu du balioari ustea, Igor Genua orain Uzartze erdiaren lanak egiten, Neko Garmendia, baloiari eutxikinko, zutik hori baita garrantzitsua gaur, besteak beste, zutik irautea, zutik eustea, gorputzari, aurrelarien jokoa momentu honetan, badakite bat gehiago direla, eta berriro Eneko Noriega baloia jaso, eta sartu, ja, Laster ezagutzen nahiko lanak izango ditugu, jokalariak ezagutzen. Matinkoia eskuinera, baloia gies egin dio Igor Genuari, baina atzera joan denez, jarraitzen du Hernanik erasoan. Hernaniarra protestan, kaso horretan, gainera erori direlako edo, eta Uzartzea Bartxaren alde, horrela baitu izena ofizialki Bartxa taldeak. Esan dezagun sailkapenari begira, ligako sailkapenari begira, 14 jardunaldi jokatu ondoren, Hernani 9. puestuan dela, 26 punturekin, 5 garaipen lortu ditu, eta Barça Rugby, horrela du izena, 5. postuan dela, 38 punturekin, beraz bien aldean, bada aldea, puntui dagokinez, 10 puntuko aldea du Bartzak, eta gainera, Barça momentu enten 5. postua da, gora begira. Eta Hernani 9. postuan da, momentuz, 3 puntuko abantaila kentzen dio Labila, joan zen igandean mendean hartu zuen taldeari 3 puntuko aldea kentzen dio. Eta ia beko postuetan, arriskuan maila galtzeko, Complutense Cisneros 11. da, 22 punturekin, eta azkena, zoritxarrez, Bizkaia Gernika, 12. postuan, 14 punturekin. Kosta egingo zaio Bizkaia Gernikari zulo horretatik irtetea, baina oraindik geratzen dira partida batzuk ea gutxienez, maila ez galtzeko, kanporak eta jokatzea lortzen duen, eta ez maila galdu zuzenean. Azkenekoak, 12. sailkatuak, maila galduko baitu, eta azken aurrekoak, horrezko betaldetik jo nahi duen taldearen kontra jokatu beharko du, maila ez galtzeko kanporaketa. Beraz, puntuen aldetik aldea dauka Bartzelonak, eta baita sailkapen aldetik ere, baina 6 eta huts, lehen zatialen amaieran iaia. 44. minutua da, eta aurreratzea lortu du Bartzelonak Güemesen ostikadarekin. Eta amaitu da lehen zatia, 3 eta 6, aurreratu da Bartzelona. 3 eta 6, eta laburbilduz pixka lehen zati honetako jokua esan dezakegu. Hernani izan dela nagusi, zelaiaren okupazioan, arrisku garbiak sortu gabe, baina bai baloi askotan eduki, eta Bartzelonak etekina ederra atera diola, berak izan dituen aukerei, etekina handia atera die, 6 puntu lortu bai ditu Bartzelonak, eta baita aurreratzea ere 6 eta 3, hala ere hori oso gutxi da, 3 puntuko aldea oso gutxi baita, eta horri gehitu nahian, esan dezakegu, kontuan hartuta, zelaiaren egoera, baloi gehien eukitzen duenak, lurrean gutxi jokatzen duenak, edo beste modu desan lurrean ere nagusi izango denak, aukera handiek izango ditula, partiduaz jabetzeko eta finalera sailkatzeko. Hortaz, 2 hitzetan, baloiaren jabe Hernani, baina errentagarritasun emaitzari dagokienez errentagarritasuna Bartzelonak lortu du. 12. minutuan lehen aukera izan du Hernanik, zigorkolpea agetaratzeko eta baloia hagen artean sartzeko, baina zoritxarrez ez du asmatu Anartze losegik. 30. minutuan bai, Anartzek lortu du zigorkolpe gauzatzea, 3 eta huts. 31. minutuan zigorkolpea Güemesek, beraz 3 eta 3, eta 44. minutuan, edo lehen zatiaren amaieran, zigorkolpea berriro Güemesek, eta 6 eta 3. Momentuz, hori da konta dezakeguna, eta laizter izango gehaztuekin.
Eguerdion berriro landare rugby zelaitik, landare toke rugby zelaitik. Bigarren zatiere ekingo diogu Leicester batean, Barcelona jarriko du jokoan. Arazo tekniko batzuk izan ondoren, berriro zuekin gea, irudiekin batez ere. Eta bigarren zati honetan, Barcelona jarriko du jokoan baloia, Bautista Güemes kapitainak hain zuzen ere. Eta esan behar dizuegu, guretzat gainera oso ondo, Barcelonak aldatu egin duelako bere kamiseta, eta orain garbi ikusiko ditugu hasieran behintzat, Barcelona, Kataluniarrek kamiseta garbia jarri dutelako, gehienek denek esango duke. Eta gogoratu, markagailuan, 3 eta 6 ari dela Barcelona nagusitzen, Güemes kapitainak gauzatutako bi zigorkolpe, agetaratutako bi zigorkolpe. Oraintxe jarri da jokoan bigarren zatia, Xabi Garmendiak du baloi eskuetan, talka gogorra egin ostean baloiari utzi, Makin Collado, Mikel Pérez, Eneko Noriegak talka gogorra jasan du, eta gainera baita Barcelonarrek lortu baloia, baloia lortu ere, eta orain uztartze bildua izango da, Barça rugbiren alde, 3 eta 6 jokoan, markagailuan, jokoan nagusi baldin badare Hernani baloiaren abetan, ez horrela markagailuan, errentagarritasuna ere oso baliagarria delako, edozein kiroletan. Beraz, kapitaina Joakin Ardoik bigarren aldiz historian Hernani jokatzen duena, finalean, Alcobendas edo Valladolid izango du aurrez aurre, 12 hasi da bigarren kanporaketa hori, beraz jokoan daura ere, baina hau, Hernanin, landaretokin jokatzen ari dena orduerdi lehenago hasi da. 22 metroko esparruaren barruan, Hernaniren zelaian, Barcelona, Tinko eta Irmo jokatzen aurrelarien bidez. Orain joko zabaltzaileak, jaso du baloia, Bautista Güemesek, eta jokoz kanpoa adierazi dio Hernaniri, beraz, aukera aparta Barcelonak, beste 3 puntu patrikaratzeko. Hagen aurrean du, jaurtik eta aukera, joko zabaltzailea, Bautista Güemesek. Momentuz beraz, Kataluniarrak jokoan nagusi, 3. minutua betetzea dela, aurrera daiteke, 3 eta 9ko markagailuarekin, baina lehenbizi ea jaurti dezala, eta gerokoak. Naiz eta kanpokoak jaurti baloia, isiltasuna da kiroltasunez jokatuz, izango genuke, jendearen artean. Aukera aparta dauka, eta baita lortu den. Beraz, bigarren zatiko 3. minutuan, 6 puntuko aldea lortu du Barcelonak, edo Barçak, Güemesen jaurtik eta Güemesek jaurtik eta asmatu ondoren. Esan dezagun gu dakigula bintzat Hernanin zaldaketarik izan, eta Barcelonan bai, ohartu gara Francisco Daniel Molinari sartu dela, zelairatu dela. Jokoan jarri do Igor Genuak baloia, lurrean berdegunean baloia, baina Barçak ongi jaso du, baloiaren jabe dira aurrelariak, talka hasiera batean Eneko Norigak ongi defenditu du, eta horren ostika da luzea. Albora, baina 22 metroko lerroaren kanpotik zegoenez, Bautista Güemesek jaurtitako baloi hori, botoaren leku beretik aterako du. Hernanik jarriko du jokoan eskasaren bitartez, Ugaitzotainok, 22 metroko lerroaren parean, eta jokalari guztiak dira hilaratzean. 7 hain zuzen ere, 7 jokalari ditu talde bakoitzak hor baloiaz jabetzeko aukera polita du Hernanik hori irabazizkero, Mikel Pérez, edo Xabo Garmendia, ez, kaso honetan, Xabo Garmendia izan da, uztartze laxoa osatu,
eta protesta egiten dute kataluniarrek, ez zergatik, aurrera erori zaiolako edo baloia, baina Hernani darama jokoaren agintea, Uzartze Latxoaren bitartez, eta baloia erasora, Ensegu lerroraino ailegatu dira jegia, baloia jaso berriz lurretik, berriro aurrelarien borroka, dakusagu, zalea Hernani animatzen, ensaio izan daitekelako laster batean, baina garrantzitsuna da, baloiari ustea nola edo ala, eta aurrelariekin espalin bada, gibelekoekin tartea egitea, baina ez, aurrelariekin jarraitu nahi du Hernanik, ensaio oso garrantzitsua litzateke une honetan, bigarren zatiaren hastapenean, eta berriro baloia aurrelarien eskuetan, zabaldu dute ezkerretara, eta orain sartu da, eta Ensegoa lortu du, ezkerrezpa gaude, Simon Termisten. Ezkerrezpa gaude, Ensegoa, Simon Termistenek egin du. Landua, jokaldi landua, nekagarria, jokaldi landua eta nekagarria, baina ondorio emaitza oso ona jaso duena. 6. minutuan, Ensegua Hernanirentzat ondorioz 8 eta 9 hurbildu da Hernani. Simon Termistenek egin du ensaioa, okerrezpa gado, ikusi albadugu behintzate zehatzen ari gea behiratzen, a ber. Hori da, irudio bako du, baina geratu hauain. Ikusten dugu Mikel Perez, baloiaren jabe, Uzartze irekia osatu nahian, ezkerrera zabalduko du irudi horretan Matxin Kolladok, eta sarrera gogorra, izan bezala, Simon Termisten, eta gauzatzea lortu du Anartzelo segik, ondorioz, 10 eta 9. Transformaketarekin, gauzatzearekin, 10 eta 9, Anartzek hagen artetik pasarazi duelako baloia. Simon Termisten. Esan behar dugu, Simon Termistein eta Charlie Termistein anaia direla, eta jarraituko du kontaketarekin, baina zeleratu dira Iñaki Otsotorena, Mikel Imaz, horiek aurrelarien zerrenda osatzeko, eta Santiago Muñoz okerrezpa gaude, Donostia aldetikotik, Donostiarra. Izan da, gibeleko lerron hariko dena. Beraz, 3 aldaketa Iñaki Otsotorena, Mikel Imaz eta Santiago Muñoz. 10 eta 9 markagailuan, eta bigarren zatiaren hastapena, besterik espaldaldin bada ere, Ensegu bada. Hernani ebutzaka, Uzartze Latxo horretan, biztan da, Iñaki Otsotorena eta Mikel Imaz fresko, eta indartzu sartu direla, eta abantaila. Ea ba, epaileak urrutiarazi egiten ditu bi taldetako jokalariak, kapitainekin hitz egingo du, Matxin Kolladorekin, eta Santiago, Bautista Güemesekin. Ez dakigu, Hernanitik Martin Collado eta Beñat Iradi daude. Bueno, gu bitartean esango dizugu, hori, lehen zatiaren hasieran Ensegu lortu dela Hernanik, Simon Termistenek egin nikoa, eta Anartzek Ensegoa gauzatu duen ezagetan, 10 eta 9 zigor kolpea Hernaniren kontra. Simon Termisten, esan dizugu Charlie Termisten aurrelariaren anaia dela, edo biak dira anaiak, biak Donapaleukoak, Nafarrak beraz, eta egun Mugerrenen bizi dira, Baionatik ez hurbil, eta Charlie Bederen, Landetakoak izen eta Bordelen aritzua da.
eta jokalari bi horiek ditu aurten nolabait esango genuke plantillan sartu dituen jokalaria. Ipar Euskal Herritarrak eta saiatuko da orain Bautista Güemes kapitaina, joko zabaltzailea agetaratzen. Zigol kolpe hori baina ez du lortu eta jarraitzen du markagailuak bigarren zatiaren 10. minutuan Hernanik 10 eta Barcelonak 9. Simon Termisteinek eginiko ensegua. Berriro ezaparra dugu hemen Hernanin, eta esan ditugu, segurazki egun oso aurrera jarraituko du. Zaparra da, eta espalin badu kaskabarra botatzen, hor non bai. Baloia aurrelarien artean da. Eta bultzaka. Barça nagusi da momentu honetan aurrelen arteko joko horretan, defensa ona, Mikel Imazek, baina baloia hala ere Barçaren alde da. Erori egin zaie, hala ere, 20 metro lerroaren inguruan, Barcelonarrei aurrelari erori egin zaie baloia eta uztartze bildua agindu du epaileak. Ikusi dugu, Hernanin lehen lerroan, badela beste aldaketa bat. Ezker Arroña ere hasi delako jokoan. Okerrezpan dago Diego Levin. Bai, hori da. Diego Levin Arroña. Zaparra ederra momentu honetan. Eta horrek freskotasuna ekarri digu. Eten alditxoa dugu jokoan. Hitz egiten ari da jokalariekin epailea, Alfonso Miral, eta uztartze bildua izango da. Han 22 metro eta 10 metroko lerroaren esparruan, tartean. Beti ere, Hernaniren zelaian, jokalari ikusten ditugu besoak eta mugitzen, bustiarekin izan da. Eskotasuna helduko zaie. Mikel Perez jaso du baloia aurrelarien multzoko gibelean eta aurtik eta zuzenean kanpora albora eta aurti den lekutik aurti beharko dute eskasa alegia, alboko sakea Kataluniarrek. Jokuan hasten ari da une honetan eta protestak ere badira. Epailaren kontra, epailek adierazitakoaren kontra. Bi aurrelari multzoak
elkarrekin lotuko dira, tartze bildua delako, eta beste aldaketa bat egingo du Erranik. Oskar Aztarloa zelairatu da. Pixkanaka, zaiatuko gea. Akiten zein ordez, egia kamisetak ere. Batez Erraniarrenak, zuria direlako. Ein handi batean. Akiten, baina zelairatu den berria, Oskar Aztarloa. Oskar Aztarloa, Bizkaitarra, Elorriokoa. Han hasi zen jokatzen, baina gero talde ugaritan jardun du goi mailan. Besteak beste, Baionan eta Donioen Loitzunen, eta gero hegoaldeko zenbait taldetan ere, eta azkenean aurten Hernanien hasi da, biztan da bere eskarmentua errugbian handia dela, eta horren mesede egingo dio taldeari ezbairik gabe. Eta lehen aipatu dugun Diego Levin ere sartu da, lehen lerroa indartzeko. Okerrezpa gaude Argentinarra da, Diego Levin. Baina Erranin bizi da, eta bera etorri zen, berak eskaini zuen bere burua jokatzeko. Eta biztan da, bikain, zenbatek jokalari gehiago eduki talde batean, aukera gehiago taldea sendotzeko. Hortik eta baliatuko du Barcelonak, zirgo kolpea argitaratzeko. Orain arte bera izan da, joko zabaltzailea. Güemes, kapitaina, lortu dituena, orain arte, Barcelona lortu dituen. Oso onda, hortik eta aparta, Güemesek lortu duena. Ondorioz, bigarren zatiko 18. minutuan Barsak lortu ditu 3 puntu hortaz, markagailuan 10 eta 12. Güemes zigor kolpea, ondorioz, sake orain Igor Genuak egingo du. Ez du lortu gorantz jokatzea, baina segurazki pesatu izango zuen, baloia berdegunetik arrasean jaurkezkero, aukera zailagoa zituela Barcelona jasotzeko, eta baina ez da hori gertatu. Barcelona da jabe, eta orain erdiak, Abalosek atera du baloia, zangoz urrundu, atzare hori zaio Mikel Perezi, baina atzera, eta hala ere jarraitzen dute Gipuzkoarrek, Hernaniarrek, baloiaren jabe, Matinko Lladok, Xabo, Xabi Garmendia, Igor Genua luz ezkerretara, eta han Igor Etxeberria baloia jaso du, metro batzuk irabazi, baloia lurrean utzi, berdegunean esan nahi dugu, Diego Levin baloiaren jabe une honetan, baina baloiak ez du kontrolik, baloia galtzear, eta Barcelona jabetu da, baina ostikada horrek Hernanik jokalari baten kontra jodu. Eta eten alditxoa epaileak adierazitako estartze bildua dela eta. Amar eta 12 barkatu, markagailuan. 20. minutu, bigarren zatiko lehen erdialdera ailegatu gara, eta momentuz oso parean markagailua, joku ere bai, edozein huts eginezkero, nik uste dut erabakerria izan daitekela. Luze orain urrundu du baloia Hernanik erasoan, goitikako baloia, baina bikain jaso du Kovalenkok, baita lurrean utzi ere, aurrelariek domina dezaten, eta Joaquin atzera botaz, Güemes jaso eta urrundu egin du, ostiko txikiaz
geratu baloia Erraniarrek eta alboko sakera. Alboko sakera, joduen lekuan izan denez, zelai erdian izango da, eskasa alboko sakea Barcelonaren alde. Ea zelai erdian, markagailuaren parean, zelaiko markagailuaren parean, Barcelona jarriko du jokoan baloi hori. Eta justo, baina bere ganatu, Kataluniarren baloia, lurrean izan da zira batean, orain aurreleen hartzeko norgehiagoka, eta Erranik atera du baloia, Charlie Ternikinek, baloia berak, duen indar horrekin, eskuinera zabaldoren baloia erasoan Erraniarre, justo, aurrera hori zaio, ez baita erresa baloia eukitzea, eskuetan eukitzea, baloia erori zaio Erik Goñiri, eta ongi baliatu dute Kataluniarre, baloia lapurtu, eta gainera eskasa alboko sakea beraien alde izateko. Ea nasketa txiki bat, balaien artean. Baina kontua da, alboko sakea izango dela Kataluniarren alde, aldaketa bat. Okerrezpa gaude Iraitz Garmendia, eta nire burua oso nola esango nuke, hile gutxirekin atera dut, kostaz ego bizkat ezagutza, baina Iraitz Garmendia zelairatu da. Ikusi zagontza direkzioen duen epaileak. Beraz, azken aldaketa Erranik egin duena, Iraitz Garmendia zelairatu da. Eta Barcelonaren kontra zigor kolpea. Jarri du, Santiago Muñozek jarri du jokoan, eskatzera bota du baloia, eta zalea bizkanaka anima zen. Lehen aipatu dugu Charlie Termistien ikaragarria da jokalari honek. Eragiten duena aurrelarien artean, esperientzia eskalmiko handia dauka, Frantziako ligan aritu delako. Erraniko bigarren lerroan ari da, baina berez hirugarren lerroan 8 aritu izan da urte askotan, eta ikaragarria da. Bera duen indarra, plakajetan ere ikaragarri sendoa da, baloi askotan duela ere oso garbi dauka talka egitera jo behar duela, eta ikaragarrizko sendotasun eman dio aurrelarien artean. Oskar Astarloa saiatu da aurrera egiten, baina defentsa ona egin du Barsak, Mikel Perez baloia jaso, eta lurrera, orain Iraitz Garmendiek eskura jokatu du, aurreren arteko borroka da momentu honetan, Igor Etxeberria baloiari eutxiz, primeran, baloia atzean utzi du, Iraitz Garmendiak hasiera batean, eta orain, pixkanaka, baloiak zeinek eutxiko dion, hori da, nagusiki garantzitsua izango dena. Orain, Diego Lebinek baloia jaso eta uztartze ireki eragin du. Aurreleen arteko norgehiagoka zelai erdian, erdian, Iraitz Garmendik ezkerrera zabaldu du. Eta metro batzuk egin ditu Erraniek erasoan. Uztartze irekia, ea nora ateratzen den baloi hori. Errani jarraitzen du, ezkerraldean, errekaldetik erasoan, 15-20 metro irabazi ditu. Aurreren arteko jokoan. Iraitz Garmendia, Xabo Garmendia, Garmendia tarrak ugari, bi anaia Iraitz eta Oier Garmendia, Xabi Garmendia. Eskuinera zabaldu dute Erraniarrek jokaldia. Erasoan, orain Iñaki Otsotorren baloiari eutxi. Laguntza jaso du, berehala, Iraitz Garmendiak ezkerretara. Han Santiago Muñozek ezkerrera bidali du baloia, eta
ezker alboan Mikel Perezek metro batzuk irabazi ditu. Ezker alboan, ea baloiaren jabe diardu Hernanik orain arte. Eta hori da garrantzitsua, geratzen diren minutu hauetan, hori izango da garrantzitsua, baloia ez galtzea, ahalik eta gehien eukitzea eta mugitzea. Iraitz Garmendia. Oskar Astarloak egin du pasea, berriro bera jaso du, eta aurrera joango da, epaileak aitzin pasea edo aurreratua adierazi du Bartzaren alde. Horatu markagailua honetan dugula. 10 eta 12 Kataluniaren alde eta partida amaitzeko hortxe 17-20 minutu gehiago 17 izango dira eta ez dauka erresa Hernanik. Barcelona orain nahiko ondo ari delako, bai zelai erdiaren inguruan eta batzuetan Hernaniren zelaian, eta Hernanik egin beharko du alegina. Gutxienez, zigor kolpe bat eragin eta aurretik jartzeko markagailuan 13 eta 12, gutxienez hori. Lehen esan baitizuegu, nahikoa dela gaurko partidan puntu bateko aldeaz besterik ez bada, irabaztea finalera sartzeko. Apirilaren 18ko finalean Madrilen Unibertsitateko zelai nagusian izango da final hori. 4. finalerdia jokatzen ari da Hernani, 54 urte bete zituenetik. Esan bezala, apirilaren 28an, ez 18an, 28an izango da finala. Eta gaur irabazten duenak, eta beste kanporaketan, Alcobendas eta Valladoliden arteko kanporaketan irabazten duenak jokatuko dute biek finala. Errekaldeko jendea jartzen den esian ere ikusi du halako banderatxo bat, Barcelonakoa ikurrin bat ere bai, eta Kataluniaren bandera ere. Anaiki eta Asun arteko norgehiagoka. Jarraituko du kontaketan, zelaien erdian da jokoa, orain epailea zigor kolpea adierazi du Bartzaren alde. Ea ba. Alboko sake izango da. Ikurrina agertzen den parean. Eta ikusten duzunez, edo nabarituko duzunez, pixkanaka, etenaldi gehiago dira jokoan. Orain jokalari bat zeintzen ari dira. Taldeko osasun laguntzaileak. Beraz, etenaldia jokoan. Ordulaurden bat inguru bukatzeko izan ere, lehen esan dizuegu, zelaiko markagailuan ez da ageri, arazoengatik 6 minututan dihardugun, eta guk gure ordenagailuan, Juananek maneiatzen den ordenagailuan, 78 minutu bete direla, baina pausa aldiak ere kontuan hartu behar dira. Hortaz, 12 minutu, hortxe aritu dira. Diego Levin lurrean zen, Hernaniko Arroña, lehen lerroko Arroña, eta martxan jarrituko berriro kronometroa.
12 minutu geratzen dira partida amaitzeko. Eta lehen esan dizuegu, Barcelonak aurtengo ligan, emaitza onak izan dituela, jaso dituela, kanpoko partidetan eta gaur ere, horretik da momentu. Orain bigarren zatian zelairatu den jokalaria izan dugu protagonista, Kataluniara bikain jaso du. Eta horri esker, metro asko irabazi dituzte Barsakoek. 22 metroko lerroan, beti ere Hernaniren zelaian. Hernaniren zelaian, nahasketa, pilaketa horrelarien jokoa, pentsatzen zen bezala, horrik eguzkia da orain ere, momentuz presente, baina zelaiaren lokaz horrek jokoa zaildu egin du, zailtzen ari da, eta orain bai, orain Hernaniren alde zigorkolpea, ea ba, ongi baliatzen duen, baloia Barcelonaren zelaian jokatu, sartu, eta han jokatuz, falta zaizkion 3 puntu horiek garaipena lortzen dituen Hernani. Alboko sakera edo albora, jaurtidu baloia Igor Genuak, Barcelonaren 10 metroko lerroren parean, eta berriro zigor kolpea alde zuen ez Hernanik, bera jarriko du jokoan. Orain gontan, Ugaitz Otañoren lekua hartuta, Iñaki Otxotorrenaren txanda izango da eskasa alboko sakea ateratzea. Okerez bagaude, Hernanik beste aldaketa bat egin du. Ander Gutierrez zelairatu da, eta zoritxarrez Hernanirentzat Barça defentsa aparta egiten ari da, baina hola ere jarritzen du Hernanik baloiaren jabe. Diego Levin laguntza aparta eman du hor edo, han errekaren parean ari girelako jokoan, baloia lurrean, baina hori ja, kasi partida osoko kontua izan da, aurreraren arteko borroka, norgehiagoka, jarraitzen du Hernanik baloiaren jabe izaten, baina nasketa handia da, ikusiko duzuen bezala irudietan, eguzki aurrez aurre oraintxe bertan, argiunea aprobetxatuz, ea ba, argitasun horrek Hernaniri ematen dion aukera, baloia ahalik eta gertuen eramateko ensegu lerroraino. Iaia galdu zuten baloia, baina ikusi duzu jendea protesta, golpea izan zitekeela, Mikel Perezei erori egin zaio baloia itzinera, aurrera, orain arazoak, bibelean Hernanik baloia jabetzeko, baina ongi jaso du baloia, baina defensari ikaragarri izan da, Barcelonaren partetik, eta 22 metroko lerroan agen parean, hala ere eutsi egin diote Hernaniarrek baloiari, eta baita dominatu ere, aurreren arteko joko horretan, baloia gero eta okerrago eusteko Anartze Losegi sartu da, tartea egin du, baloia eskuetan zuela, erreka aldetik, ikutu ezagun baloia garbi ateratzen duten Hernaniarrek, baina kontua da baloiari eustea, hango zaleek protesta egiten dute, zerbait ikusi dute, legez kontrakoa, Goitikako baloia orain defentsan, baina ederki jaso dute Kataluniarrek, baita 15 metro ere egin ere, baloia eskuetan zutela. Baina aurrelarien jokoa aukeratu dutena Kataluniarrek. Baloia da ere, baloia hortxe jabetu da Hernani ostikoz, Mikel Perez defentsa egitera, lurrean eutsi dio baloiari, baina gainea bota dela, bere burua gainera bota duela Mikel Perezek, ondorio zigorkotea Hernanien kontra. Baina aukera polita zen, aurrera egiteko. Zigorkolpea. Barcelonak zelai ondoko 10 metroko lerrotik baloia jaurti eta segurazki albora botako du Bautista Güemes kapitaina.
ea ba, oso gutxi geratzen da. Jokoa normal baldin badoa behin, 7 minutu geratzen dira partida amaitzeko. 10 eta 12 Barça nagusi. Jendeak kexaka, denbora galtzen ari direlako kataluniarrak, ez dakit ez jokaldi egin, eta aukeratu dituzte 4 jokalari sartzea eskasan, 4 eta 4. Eta jokoan Martin Ignacio García italiarra jarriko du baloia jokoan. Motzeran, despistatu egin ditu erraniarra, baina, gutxienez, Iraitz Garmendia utzekoen, balizko erasorik geratzeko. Orain Joaquin Ardoi agintzen, baina aurrelariak erabakiko dute, ze komeni zaie Barcelonarri alik eta gehien eusten zerari, baloiari. Guillaume Gautier, Kataluniarra ere, jokoan sartu da, bigarren zelaian, 20 zenbatiduna. Aze saltza, oraintxe lokaz tartean. Baina, baloire eustea, Kataluniarrek lortu dute. Ezkerre aldean ari dira jokoan, armaila nagusia dagoen aldean, eta orain berriro jokoan eskura Joaquin jarri duena, ospitua luzea, arriskutsua jaso ezean, eta ensegua, ez, dut ezaguntzea egintzen duen, epaiak aurrera pasea, aurrera hori zaila. Uste dugu ezek, uste dugu, okerrezpa gaude, atzera hori zailako erraniarari, eta gero berriro atzera, baina Barcelona jaso du baloia, irudien arabera. Uste dugu, baloia atzera hori zaila birritan erraniarrei, eta gero ongi aprobetxe du Kataluniarrak ensegoa egiteko. Aber ba, Laster jakingo dugu. Ba ez, azkenean ensegua guk ikusi dugunaren abera, hemen urti xamar gaude, baina baloia erraniarrei erori zaila zera, eutxi nahian. Azera Mikel Perezi, Perezpanago, gero berriro erraniarrei eta ensegua Kataluniarrek. Hain justu, 75. minutuan. Hortaz, markagailuan, gauzatu duenez, 19, 10 eta 19. 10 eta 19, partida amaitzeko oso gutxi geratzen da, nahiko zail jarri zaio, kontua Hernaniri, baina amaitu egin behar da partidua. Edozein gauza gerta litekeelako. 10 eta 19ko markagailu oso zaila da, geratzen diren minutuengatik. Hain justu ere, 3-4 minutu geratzen dira partida amaitzeko. Egin beharko duke Hernanik etsai pare bat, buelta emateko markagailu bai. Barcelona baditu hasierako gaurko partida meintzat, Italiako bi jokalari, Argentinako beste 3, 4, Espainiako jokalari beste 4, 5, beraz talde nahiko misto esango genuke. Jatorriari dagokionez. Mikel Perez tinko sartu da, baloiari eustea da kontua orain, galduzkero akabo aukera guztiak. Eta hori da, erori zaila atzera, baina atzera erori denez, eta orain Rodrigo Maria Abalosek jaurti du baloia aurrera, Anartzelosegik ere kontraerasoa antolatu nahian, goitikako baloia jaurtiz, baina antzeko gauza egin dute Kataluniarrek. Bikain jaso digur genuak baloia, baina badirudi hobeto moldatzen ari direla Kataluniarrak lokaz honetan, lokaztuta dagoen landare tokiko berdegunean, Xabo Garmendia baloiarekin, iruditu zait, hobeto moldatzen ari dira bigarren zati honetan, lokaztegira. Badirudi klakatzea berantiarra izan dela, edo hori adierazi du.
epaileak zer adierazten du, zigor kolpea Hernaniren alde, orain segurazki albora botako dute baloia eta han saiatu jaso eta ensaioa lortzen, baina iruditzen zaigu berandu xamar. 10 minutu geratzen direlako partida amaitzeko. Ea ba, alboko sakera, hain zuzen ere, Donostiara Santiago Muñozek, eta ondo, izego lerrotiko sorbil, baina ez da atera. Eta ongi baliatu du, baloia jaurtitzeko, baina okerez bagaude Labinei aurrera hori zeio baloia, eta zigor kolpea. Zoritxarrez, Basaren alde, alboko sakera, minutu bat edo beste galdu, han, zelai erdiaren parean, eta agortzen ari da denbora. Minutu bat geratzen da, partida amaitzeko markagailuan, 10 eta 19. Hortaz, bigarren finaldi hau galtzeko arrisku handia dauka Hernaniek eta lehen aldi finalera sartzeko aukera ere galtzear da, baina tira. Aurtengo denboraldia ondo xamar doaki Hernaniri eta horrekin jarraitu behar. Barcelona aldiz, badakizue, sarritan irabazi duela kopa hau. 36 aldiz, okerrez gaude. Eta gaurkoa ere irabazteko partida, esan nahi dugu. 16 aldiz izan da kopako txapelduna Barcelona, eta finalera sailkatuko da Alcobendas edo Valladoliden kontra jokatzeko. Lehen aipatu dugu, Liga nagusian, Heineken Liga nagusian azkenak geratuko denak, maila galduko duela, hor arrisku handia dauka Bizkaia Gernikak, eta ohorezko de mailako txapelduna gore egingo duela, eta besteak maila lortzeko kanporaketa jokatuko duela. Hain zuzen ere, lehen postuan ohorezko B mailan Bazko Rugby Club da, eta getxo artea bigarren postuan 3 puntu da. Horari dira, bera, Uribe Aldea, Badiatu Zarautz, eta beste bi, Abia Eibar Rugby, eta Durango Nissan leian ohorezko B mailan. Beraz, aukeran ikusten dugu getxo artea, gutxienez, maila lortzeko kanporaketa jokatzeko ohorezko maila galdu nahi ez duenaren kontra. Arauzko denbora agortu da. Barcelona erasoan eta zigor kolpea Barcelonaren alde. Nei iruditu zait hobeto moldatu dela zelai honetara Barcelona. Ez nahi baino, gezurra dirudi, baina. Eta gero esan dugu, aurten ligan, garaipen desente lortu dituela, etxetik kanpo, Barcelona. Eta gaurkoan ere bide horretatik jarraituz, alaxe izango dela, alboko sakera, 20 metroko lerroan, baina Hernaniren zelaian, ederki oxigena hartuz, Barcelonarrak, Kataluniarrak, bigarren zelaian hobetoxeago aritu dira lehen zatian baino, eta horri esker, gehiago jokatu ahal izan dute Hernaniren zelaian, eta laster batean epaileak, Alfonso Miralt epaileak, adieraziko du seguruen amaiera. Baina Hernaniren helburu nagusia, beti bezala, ohorezko ligari eutsi ahal izatea, eta aurten sari bat izan da, beraiek hala diote, sari bat izan dela, kopako final erdia jokatu ahal izatea, baina, hemendik aurrera, ligari heldu beharko diote, ez daude oso gaizki mailari eusteko, baina hemen ez dago inolako utsunerik izaterik. Zaila, baloiari eusten ere, kosta egiten zaio Hernaniri, orain galdu egin dute, aurrera hori zaie baloia, aurrera pasea edo esango genuke. Igor Etxeberria zen horre baloia jaso nahi zuena. Eta orain uztartze bildua, Hernanien izego lerrutik, 10 metrora edo.
Hernanik aldaketa guztiak egin ditu. 2, 4, 6, 8, hain justu. Eta Barcelonak ere, ja, kasu jokalari guztiak aldatu ditu. Bruno Pinocio ere tartean da, bigarren zelaien sartu dena, Joaquin, eskura jokatu zuzkina dela Barcelona, arrisku ederra ari dira sortzen, baina defentsan lan egitea zer den badaki Hernanik, beraz, momentuz, baloiaren jabe Barça, baina aurrelarien bitartez egin nahiko dute zuloa Kataluniarra aukera ikusten badute hor, eta hala da, zeinin dagoen baloiarekin jakite zaila da, baina 5 metrora dira Barçakoak, Ensegolerotik da baita lortu ere, ailegatu dira Ensegoleruraino, zera dirazi du Ensegua, zigor kolpea, nonbait ez dira ailegatu behar bezala, eta aurretik eragina zuten zigor kolpea, epaileak, Alfonso Mirallek agintzen duen epaileak adierazi duena, erlojuari begira, agetara jaurtiko du Barcelonak eta horra amaituko da, segurazki, partidua. Horrexegatik galdetu di jokalariek, zenbat denbora geratzen da, eta beraz, markagailua beste 3 puntu lortzeko aukera ederra du joko zabaltzaileak Bautista Güemesek, eta horrela jarriko luke markagailua lortu ezkero, oso errez dauka, hagen aurrean 10 metrora, 10 eta 22 geratuko litzateke markagailua. Tristura pikin bat, biztan da, etxean jokatzea kanporak eta finalera sartzeko aukera, eta, bueno, tristura pixka bat eragin godu Herraniarrengan, baina badakite, lehen esan dugun bezala liga dela helburua, eta nola nahi ere, etxean jokatzea kanporak eta hau, zure parekoa neurri batean den taldearen kontra, ustez zelaiaren egoera aldekoa zen, beraz, gauza desente ziren aldekoak, baina denak kontra gertatu zaizkio Hernani. Lehen zatian hobeto agindu du. 10 eta 22 zelaiko markagailua gaizki dugu. 10 eta 21 markatzen duelako, baina ez. Transformak eta errex egin du, Güemesek. Eta 10 eta 22 eskasa ala ere, irabazi Hernanik. Azken jokaldian, ensego egiteko saritxo hori lortzen duen. 86 minutu agintzen digu gure ordenagailua, baina egia esan, etenaldi desente izan da. Eta ea bazken izan daiteken jokaldi honetan, jokaldi hau emaitza onarekin, ensagoarekin amaitzen duen Hernanik, ja hor oso zaila du epaiak ere ikusten zera arraio gertatzen ari Hernanik artean, eskura jokatu Hernanik eskuinera, baloiaren jabe, defensa ona Barcelonak, eta zigor kolpea Hernaniren alde, ea azkar jokatuz, hori da. Anartzelosegi sartu da, tartekatu da, baloia erori zaie, Hernaniarri, baina atzera, eta 10 metrora ez zeudenez Kataluniarrak, zigor kolpe hagen aurrean, eskura jokatzera daki dute, Hernaniarrek eskura, ezkerraldera, baloia lurrean utzi, baloia jaso, 10 metrora Ensegolerrutik Hernaniarrak, azken eraso honetan, dotorea litzateken Ensegoarekin amaitzea, pixkat animoak berpizteko, ezkerrera eskura, eta ostikadatxoa Santiago, baina ez da ailegatu, eta zer agindu du, epaileak, Mark uste dut okerezpanago, Mark hitzarekin adierazten da, jokoa gelditu dutela baloia, eta amaitu da norgehiagoka, 10 edo eta 22ko emaitzarekin, ezinezkoa izan da batez ere bigarren zatian, Hernanik Barcelona, Barça mendean hartzea, pena, lehen aldiz iristitekeen kopako finalera, 2 finalerdi jokatu ditu gaurkoarekin, laugarren finalerdi jokatu gaurkoarekin, eta ezin kopako finalera ailegatzea.
esan dezagun lehen zatian, 3-6 amaitu dutela, aurretik kataluniarrek, hain zuzen ere, aurreratu ondoren Anartzek zigorkolpe gauzatzearekin 3:30 minutuan, Duemesek Irunoko jarri du, 31 minutuan zigorkolpez, eta berriro eraman duela jokoaren agintaritza, baloiak gehiago izan duela bere eskuetan, eta gehiago okupatu duela Erraniren zelaia ere bai, eta ondorioz, 10-9 aurreratu arren markagailuan Anartzek lortutako zigorkolpearekin, izan ere aurrez 3. minutuan, 2. zatiko 6. minutuan, Simon Termistenek ensego lortu du, eta 10-9 aurreratu da Hernani Anartzen ensegu transformaketa baliatuta, hortaz 10-9 zen itxaropentsu, baina 18. minutuan Duemese jarri du Barça aurretik berriro, 10-12 zigorkolpea gauzatuta, 75. minutuan nork egin duen zeo ikusi ez dugun arren, Kataluniarrak aurretik 10-17 transformaketarekin 10-19, eta partidaren amaiera aldea Duemesek beste jartiketa bat zigorkolpea gauzatuz, 10-22. Bi taldeak pasabidea eginez, elkarre agurtuz, zorionduz, zalea ere kiroltasunez onartu du Barça gehiago izan dela 2. zati honetan, eta ondorioz agur izan behar Hernanik finalerako zailkatzea, Espainiako Errege Kopako finalera zailkatzea, eta 4. finalerdia jokatu ondoren berriro finaletik kanpo geratuko da. Eta Barcelonak jokatuko finala apirilaren 28an Madrilen, ez dakiguna da, Alcobendas edo Valladoliden kontra. Zalea, Hernanien zaldea pozik taldeak egin duen lanarekin, eta baita animoak ere, ez baita hemen amaituko aurtengo denboraldia. Nabari da bai, biztan da, logikoa da, aurpegietan tristura tikin bat, eskura izan baitu batez ere 10-9 aurreratu denean, Hernani markagailuan, aukera izan baitu, garaipena lortzeko, baina azkenean, 12 puntuko aldeak galdu dute Gipuzkoarrek. Bistan da, ostasuna irabazten duena beti izaten du pozezko adieraztea, eta Kataluniarrak saltoka eta kantuka behin eta berriro finala jokatuko baitu. 16 irabazi ditu, eta 17 irabazteko da aukera izango du apirilaren 28an. Etxetik ongi dabil Barcelonako taldea, eta hori baliatu du gaur ere, partida eramateko. Labur bildu zaskarrezkan, lehen zatian gehiago izan da Hernani, baloia gehiago erabili du eskuetan, oraindik ere zelaia pitinba jokatzeko moduan zenean. Ondorioz, lehen esan dugun bezala, markagailuan lehen 3 puntuak lortu ez ezik, bigarren zatian, oraindik ere, 6. minutuan, bigarreneko 6. minutuan, oraindik jokalaria fresko zeuden, eta Simon Termisen egindako enseguarekin 10-9 jarri dira, baina gero Barcelonak buelta eman dio, gehiago agindu du, baloia gehiago izan du eskuetan, da gaurko zelaiarekin aurrelariek aukera izan ezkero, baloia eusiti ezaiokete baloiari, eta ala egin dute Barcelonarrek. Aurrelarien bitartez, baloia behin eta berriro euki, metrok egiten saiatu, arrisko ere sortu, eta ensegua horrela egin dute. Goitikako baloi bat bidali, ostikoz, hagen azpialdean saiatu dira Hernaniarra baloia kontrolatzen, baina erori egin zaie eta bikain aprobetxatu dute partidako
ensegu bakarra, baina azken finean erabakigarria eskuratzeko. Gure partetik, lantaldearen partetik, teknikari eta gainerakoen partetik, honekin amaituko dugu eta horrengo partida arte. Ongi izan.